segundo pila bat daukat esku aurretan, eta horratzak denbora borobiltzen. Ez dizut eskatzen bide bat baino. Gailurrera iritsi nahi dut. Deforestazioa gertatu baino lehen. Aitzuloak tuneldu baino lehen. Baina ez dakit gailurrera iristen, zuhaitzak, basoak, aitzuloak, erakusten ez badizkidazu. Gailurra baino politagoa da, gainera, bidean galtzea. Soberan ditut segundoak, baina bidea falta. Ez dizut ezer eskatzen, ez duzu egin behar. Baina nahi duzu? Kaixo, jarri garrantzua beratzen mesedez, nik jaztu egin zait. Gero arte... Kaixo, entzule, ongi etorri beratzen podcastaren 3. atalera. Sintoniaren aurretik entzun dugun poema, Oiana Aranaren Lazunak azkazaletan poema liburuko poema bat da, hain justu bidea izenekoa, eta bideaz hitz egitera gatoz gaurko atalera, baina bueno, bide honen helmuga ez da mendigaiur bat, behintzat ez literala, metaforikoa igual bai, baina helmugak beste forma bat hartzen du, eta batez ere gaurko bi gonbidatuentzat, bueno, bide honen helmugan abesti bat, disko bat, bertso bat, poema bat, liburu bat, egon liteke, eta, bueno, hortaz hitz egitera gatoz, ez naiz asko zaiago luzatuko, Ibai Osinaga, Oiana Arana, kaixo, eskerrik asko bene egoteagatik. Kaixo, eskerrik asko zuri. Alde batetik, Ibai, esan dut, agian zure bidearen helmuga edo, bai, mendigaiur hori abestiak edo diskoak izan daitezkela, izan ere musikaria zara, gaur egun ibilbedi taldearekin ikusten zaitugu, batez ere, holtza gainetan, horren aurretik ibilbide luzea egindakoa zara besteak beste altxatu taldean, eta gainera baduzu Sima izeneko grabaketa estudioa, ez? Ekoizpenen... Bai, grabaketa estudio bat, Irun Berrin, eta hortxe zabiltza bi aldeetan. Ez? Sortze prozesuaren totalitatean. Bai, hasieratik bukaerara edo. Vale. Tokatzen zait. Perfecto, saietuko gara denak ukitzen. Eta bestetik Oiana Arana, besteak beste, sarreran irakurritako poemaren egilea, zu idazlea zara, alde batetik, zera, Portuak eleberriak kaleratu zenuen 2008an, handik urtebete ingurura Lazunak azkazaletan, eta, podcastetan ere aritua zara, BTN podcasta, berrian irakurtzen zaitugu orain egunero, hori zoramena da, lokura bat iruditzen zait egunero zutabeak idazten aritzea, eta bestetik bertsolariare ere bazara, ibilbide luzekoa, txapel desente bildutakoa, eta oso ona. Beraz, eskerrik asko tortzagatik. Plazerra da, zurekin elkartzea. Eskerrik asko gonbidapenarengatik ere. Bale, bidea aipatu dut orain arte bidearen metafora, baina saietuko gara sormen prozesuez, sortzearen bide hortaz hitz egiten, iruditzen zait askotan, artista edo sortzaia ez denarentzat arraroa, ez ezaguna, ilun xamarra izan daitekela, jendaurrera ateratzen dugun produktoren aurreko guztia, ez, mundutxo hori. Eta saiatuko gara pixka bat argitzen. Baina sormen prozesua zitzegin aurretik, bizkat jeitsi nahi nuen oinarrira, eta sortze horri heldu. Zer den zuentzat sortzea? Noiztik sortzen duzuen? Ea noiztik konsideratzen duzuen zuen burua sortzaile, eta inkluso konsideratzen duzuen zuen burua sortzailetzat, baduzuen. Pixkat galdera hoiei heldu nahi nieke, hasieratik oinarria jartzeko zuen, testu ingurua jartzeko. Nibi izan naiz urte askoz, orain ja ez hainbeste, baina denbora batez ez zitzaidan bat ere gustatzen sortzaile figura hori edo. Eta oraindik ere iruditzen zait batzutan dela, ez dakit,
eske gainera esanen nuke beste hizkuntzetan ez dela hainbeste erabiltzen, ez? Figura hori, zu bertsolaria zara, pues bertsolaria zara, idazda zara. Ez da egiten gurean igual dagoen kagotzen artean erraztasunak gauza diferenteak egiteko eta, ez? Herri txikia izanik eta publikoa ere txikia izanik, pues igual egiten aldituzu gauza diferenteak eta hortan nibili. Orduan horrek guztiak hartzen du sortzaile hitza. Baina ez dakit, zalantzak ditut beti horrekin. Osea, esanen nuke musikari naizela sortzaile baino gehiago, nolabait. Baina sortzen, ez dakitzen bat urterekin. Galdetuzu, ez? Bai, gutxi gora bera. Ez dakit. Claro, nik sortu dituan gauzak izan dira kantuak, eta lehenengo kantua, ez dakit. 11 urterekin, edo nik uste. Ez da existitzen kantu hori. Bueno, bai, existitzen da, baina nik dut gordeta eta ez dut erakutsiko. Baina, bai, hortik nik uste. Bale. Niri ere gertatzen zait gauza raro bat sortzaile hitzarekin, bai, erabiltzen dudala nire burua definitzeko askotan, nahiz eta deserosotasun puntu bat sortzen didan, eta uste dut nahiko kontzeptu berria dela, ez? Edo orain dela 10 urtetik ona erabiltzen hasi den kontzeptu bat dela, eta horrek lotura daukala zuk aipatu duzun sorkuntza aniztasun horrekin, eta beraz askotan prekaritatearekin ere bai, ez? Idazlea bazara edo bertsolaria bazara edo musikaria bazara ofizio badaukazu, eta sortzailea bazara ba igual faranduleroagoa zara, ez? Iruditzen zait badagoela hor igual muga fin bat, eta ezuk aipatu duzu hizkuntzaren kontua, eta gaztelaniaz adibidez kreador erabiltzen da bakarrik sare sozialetarako gauzak sortzen dituzten pertsonekin, ez? Eta niri horregatik sortzen zait apur bat hizkuntzaren kontuarekin deserosotasun bat, ze pertsona horiek, bueno, zer dira, ez? Asmatu da hitz bat, beraien jarduna edo jardun eza adierazteko. Eta orduan gurera ekarrita, bueno, zalantzak sortzen zaizkit horrekin. Baina, bueno, nik erabiltzen dute, zalantza erabiltzen dudan hitz bat da. Eta gero, hasieren kontua beti da zaila, ez? Iruditzen zait, aurtzaroaren ezaugarrietako bat, edo aurrak aurre egiten dituen zerbait dela sorkuntzarako irekitasuna, edo ez? Edo aurrek asko sortzen dutela, ez? Beti daude edo kantari, edo marrazten, edo oso lotuta dago, edo behintzat gure garaian, edo nik ala bizi izan nuen aurtzaroa, oso sorkuntzarekin lotua alor askotan. Orduan, nik nire sortzailetasunaren hasierako mugarri bezala edo beti jarri izan dut bertso eskolan hastea, hori izan zen 9-10 urterekin, baina gu bertso eskolara sartu ginen, edo 10 apuntatu gintuen, aldiro kotxean bidaiak egiten genituenean, kantuen letrak aldatzen joaten ginelako, ez? Orduan uste dut horrek adierazten duela haurtzaroak sorkuntzarekin, eta beraz, uste dut heldutan egiten dugunak atxika handiena dela extraeskolarrak galtzea, ez? Edo hobiak galtzea, bakarrik espezializatzen garen horretan segitzen dugu, eta horregatik, ez? Horretan espezializatu ginelako edo bihurtu gara sortzaile, baina berez, umetan denok izan gara probatez. Ze polita irudi hori. Iruditu zait. Bai, eske sortzailearen figura nahita ekarri dizuet pixkat problematizatzeko edo, zegoan daukat ere, orain dela pare bat urte, igual pixkat gehiago 3-4 urte, eztabaida desente egon zela, inork ez duela zerotik sortzen, eta orduan benetan ea norbait sortzailea ote den, eta orduan artistaren figura errebindikatzen zen, sortzailearen figuraren gainetik, eta esan, hauek ze puntu duten, eta gero esan duzuena ere bai, ez? Denetarik egiten denez, igual sortzaile figuraren gana joan da, baina gero ere ze pisu ezberdina daukan, adibidez, idazle zarela esateak edo poeta zarela esateak, ez? Ematen du kutsu ezberdina daukala hitz batek edo besteak, eta... Bai, eta gero niretzako bada hitz bat ere oso generizatua dagoena, hau da gizon kontsagratu bat idazlea da, ez da inoiz sortzailea izango, ez? Uste dut badagoela horre markaje erreal bat, osa. Bai, oso ados. Bale, ez dakit hemendik aurrera sortzaile hitza erabili, edo ez, edo artista, sortzaile erabiliko dut, baina guzti hau kontuan izanik. Entzuleak ere arbeza kontuotan. Nahi nuke orain, figura hortaz hitz egin, ziruditzen zait oso erromantizatua daukagun zerbait dela, ez? Musikari batez
pentsatzen dugunean, igual gaur egun gutxiago, baina esanen nuke jende askorentzat oraindik ere kantu bat sortzen ari den musikaria imaginatu behar balu, askok irudikatuko luketera, ez dakit, kez betetako taberna bat, eta serbileta batean akordeak apuntatzen ez, edo inspirazio momentu hortan, eta poeta bat irudikatuko balute, igual, loratu berri den gerezi ondo bati begira dagoen, ez, iluna barrider batekin, hortxe idazten da bilen pertsona bat. Horrexagatik interesatzen zait asko, pixka bat sortze prozesua hitz egitea, eta nik galdera batzukotako izkizuet, eta ikusiko dugu ea erromantizazio horri eusten diogun, handitzen dugun, edo gutxitzen dugun, edo zegertatzen den. Iruditzen zait, lehenengo elementua, edo nork irudikatzen duena dela inspirazioarena, ez? Inspirazioak jotzen zaituen momentu hori, eta galdetu nahi nizuen, ea zuek hori nola bizi duzuen, inspirazioaren gaia, ea inspiratzeko trukorik baduzuen, ze asko igual horren zain daude, ez? Ea zuen gandik trukoren bat hartu dezaketen inspiratzeko. Eta nik honekin zuek pentsatu bidartean txaskarrio bat ekarriko dut. Ez dakit diska aurkezpena ote zen edo hitzaldi bat besterik gabe, baina behin Anariri entzun nion, Anarik badu autodefinitua izeneko kantu bat, eta esaldi batek esaten du denok erabaki genuen akatsarekin aurrera jarraitzea. Eta berak azaldu zuen, esaldi horren oinarria zela, Word aplikazioan, noizbenka, uste dut Word zera edo, olako aplikazioaren batean, agertzen zen noizbenka klip bat esaten zizuna, akats bat dago, aurrera segitu nahi duzu? Horrekin, ez da, hortik ateratzula eta esatu duzu, bueno, ze bihurtu den eta nondik datorren hau, ez? Orduan, pixkat inspirazioa, ea nola bizi duzuen zuek. Bueno, nik beti esaten da, ez? Inspirazioa ez dela existitzen, edo bentsat ez dela indar magiko bat, ez da reikia bezala, ez? Etzara zu unibertsoaren kanal bat, ez izu inork energia hori, ez? Bila ibiltzean dago niretzako inspirazio deitzen dugun hori edo, ez? Eta aipatu duzun Anariren anekdota hori oso iruditzen zaitze, niri bentsat hori asko gertatzen zait, askotan, norbaitekin hitz egiten nago, eta esaten diot, jo, barkatu, esan duzun hori apuntatu egingo dut, eta igual noizbait zerbaitetarako erabiliko dut, edo badaukat joera handia biltzeko joera, eta hori Uxu Alberdik ere esaten du, bera oso biltzailea dela. Eta oso importantea dela, materiala biltzea, eta gero horri begira hasten zarenean agertzen zaizula egin nahi zenuen hori, ez. Jolanda Arrieta idazlek ere askotan aipatzen du, liburu bat idazteko egin behar dena dela idatzi, gauzak. Okurtzen zaizun, egun txarra daukasunan ere, paragrafo erdia bada, paragrafo erdia, eta gero pixkanaka daukazun material guzti horrek emango dizula emaitza bat edo. Eta nik bentsat asko praktikatzen dudan zerbait da biltzearena, ez? Gainera nik antropologia ikasi nuen, eta antropologian ere etnografian hori egiten da, ez? Etnografia da, antropologiaren metodo oinarrizkoena edo, oinarritzen dena lekuetara joan, eta sentitu, ikusi, usaindu, eta gauza horiek apuntatu, eta gero hortik ateratzen dira ondorioak, eta uste dut nire sorkuntza horretan oinarritzen dela. Vale. Bai, nire saenuke antzeko egiten dudala, edo zain niretzat da izan behar duzula beti entzuteko disposizioa edo, egon barzarela beti adi, gauzetara, eta zaudenan adi ez duzulako nahi, pues, oso ongi ere bai, baina nolabait egin behar dituzula gauzak inspirazioa etortzen bada zerbait, ez? Eta hori izan daiteke irakurtza, izan daiteke esan duzuna, ez? Jendearekin hizketan gauzak apuntatzea, edo nik askotan, azken aldian ez dut kantu askorik sortu, baina bai oroitzen duela irratia izaten zela askotan modu bat. Kotxean irratia jarrita izan, musika beharrean, eta aipatzen ziren gauzak edo ideiak eta askotan hortik ateratzen dituen, baina egon behar duzu hortarako prest eta adi. Zegi aditugula milaka input, eta egin behar duzu ere pixkat banaketa hori. Baina, bai, eta ikustearena, ez? Nire aitak beti kontatzen du, aita musikaria da, eta fanfarretan eta jotzen zuen gaztetan. Baduela oroitzapena Mikel Laboaren
irudi bat edo, ez dakit nongo herriko jaietan, goizeko 5etan, frontoian, jendea dantzan, eta bera eserita bakarrik, eta ikusi zuela askotan, hola herrietan, ikusten, jendea ikusten, eta hori, begira, eta esan nuke hortik datorrela inspirazioa zoaz, bapatean menditik eta ideia bat, eta ez? Ez zaitu jotzen bapatean argi izpi bat. Egon behar duzu horretan. Vale. Eta irratian elkarrizketak eta entzuten zenituen pixkat hartzeko bai, erreferentziak eta... dozein gauza, Vale. Bai. Ez dut oso interesgarria. Vale, beste elementu bat, asko romantizatzen dena da, artistaren genialidadea, ez? Genio figura. Eta hau ere, ekarri nahi nuen, zehar aldizkarian, justo lehen egon gara komentatzen, 2008ko aldizkari bada, urtxe dagoena, eta ez dakikola oso ongi zer den, baina bigarren eskuko liburu da batean hartu nuen, eta elkarrizketa batean, Cornelia Sol Frank izeneko artista batek, ala dio une batean. Lehenik eta behin, arte alorreko nozio jakin batzuk, ala nola genialtasuna, mantentzeko interesa nork duen eztabaidatu beharko da. Genialtasuna kontzeptu burges peto-petoa da, eta jokaera eredu bat sortzen du artistarentzat, individualista, asozial, arrotz, apolitiko edo tentel gisa. Molde horretako jokaera eredu baten helburua ez da gizartearen aginte egiturari erronka jotzea, ez da arteen ikusmolde emantzipatzaile bat babestea ere. Bueno, simpleki esan da, esaten duera norbait genialidade bat dela esatea, nahiko problematikoa dela edo, eta nik jende asko ditut genio, bizitzan zehar, zuek deitu zaituzeten noizbait genio, genialidade, sentitu duzu horren zama? Ez, gero ere hitzek galtzen dute pixka bat, ez? Osa, nik igual erabili dut ere genio hitza, baina pixkat ironikoki ere bai, ez? Ez duzu pentsatzen benetan dela zerbait. Ja. Ni ez naute inoiz deitu genio. Ni ere ez. Ondo dago. Ongi goaz. Vale. Da ez, genioaren irudia ere dagoela oso lotuta niretzako bizitzako alor guztietan oso problematikoa den gauza batekin, eta dela ematen duela gauza hori jaiotzetik daukazula, ez? Eta daukazula bertute bat beste inork ez daukana, eta zarela oso pertsona berezia, baina ezin duzula hori ez hobetu, ez landu, ez ezer, ze berez daukazu, ez da uste dut, artearen esparruan ere berezkotasunaren diskurtsoa oso arriskutsua dela, ze oso argia da, aipatu dugun bezala, lan egin behar dela eta adi egon behar zarela gauzetara gauzak sortu alizateko, egia da, bakoitza bere testu inguruengatik, sensibilidade handiagoa edo ez, izan dezakegula gauza batzukiko, ez adibidez nik, seguruenik musikari izan nahi izan banun momenturen batean bizitzan, ez dakit lortuko nuken, edo bai, baina kaso lan gehiago egin behar izango nuke, bertsolari izateko baino, edo idazle izateko baino, edo ekiz, baina niri genialidadearen kontu horretan arriskutsuena hori iruditzen zait, berezkotasunaren diskursuarekin gurutzatzen denean. Eta guen lan guztia pixkat izkudatzen duela, ez? Hori da, eta bertxotan ere oso presente gonda. Inkluso jende askorentzat, jende askok uste du erraza dela guretzat gauzak sortzea eta gauzak egitea, ez? Musikarekin, nik baitu lagunak kontserbatorioan ikasiak, eta ia 30 urterekin inoiz ez dutenak kantu bat sortu, ez? Beti jo izan dute beste batzuekin, eta esaten dute, baina eske talde bat egitea oso zaila da. Claro, baina orain hasten bazara, seguraski zailagoa izanen da. Eta izan baduzu txikitatik hori egiteko nahi eta egin badituzu gauzak txikitatik, ikasten duzu egiten. Claro. Eta zagit, hori, nik lehen kantua egin nuen 11 urterekin, hasiko banintz orain kantuak egiten, zerotik, orain egingo nuken kantua izango zen 11 urterekin egin nuen antzekoa. Egin behar da. Bai. Hartuko dut, nola jendeak esaten duen, edo pentsatzen duen igual erresa dela kantu bat egitea, nik esanen dizut niretzat dela munduko gauza zaienetako bat, uste dut, eta oso asumitua daukat ez duela inoiz ulertuko, gainera, musikaren hizkuntza eta nola egiten duzuen, eta nola ez duzuen hartzen jak existitzen den melodia bat, ze nik hori eginen nuke. Orduan galdetu nahi nizuen pixka bat, laburra azaltzea, gehiak sakondu gabe ere, porque ez dugu denborarik, nahi beste, baina nola sortzen den kantu bat, eta nola sortzen den testu bat, gero Jana zure txanda. Kantu bat, nik askotan sortzen dut kopiatzen, eta ez duzu, iruditzen zaite ezin duzula egin kantu bat
zerotik, nolabait, egingo dut kantu bat. Beti erreferentziak beti datoz eta zitzuzu izkutatu behar ere. Askotan entzuten duzu kantu bat gustatzen zaizuena edo deskubritu berri duzuna, eta ikusten duzu akorde segida bat interesgarria dena, eta saiatzen zara imitatzen, eta askotan imitazioz sortzen da, printzipioz, esango nuke, nik behintzat hola egiten dut. Dena egina dago. Eta kontu da nola egiten duzun, ezagit. Eta gero badugu musikariok ere, musikari kantariok gauza bat, eta da ahotsa, gure ahotsa, gurea dela eta jazta. Oso pertsonala den zerbait dela. Hora nik egin dezaket kantu bat, Tulik egin dezake kantu bat, eta kantatzen badugu, kantu bera oso diferentea izango da. Orduan, ia fisikoki, behintzat, sonikoki, diferentea da. Orduan, ez da inoiz sortuko kantu bera. Pertsona batek egiten badu, beste batek egiten badu. Bale, oso interesgarria da. Duela gutxi ere, arte disiplina ezberdinetan gertatzen den zerbait da, baina non dago inspiratzearen, kopiatzearen eta plagiatzearen mugatze batzutan ere distorsionatzen da nahita, ez? Ezakizainak plagiatu du abesti hau, eta esatuzu, 3 nota berdin ditu, baina igual ez da, ez? Hori literaturan iruditzen zait are komplikatuago. Ja. Badaude holako kotiloak, ezakizainak plagiatu zuela, ezakitzer, eta... Claro, ze hor egiten zait oso zaila. Ze musikari igual zenbatzen alduzu, ez? Ja. Ez liburutan ere, bai. Egiten dut uneko, ez. Baina kantuetan esaten zen zirela 7 nota edo 7 nota baldin badira berdin, konsideratzen alda plagio bat, holako zerbait. Baina oso zaila. Vale. Baina gainera gero, diskursiboki ere argumentatzeko oso horrexea da esatea ez dela, esaten moduzu, nik arte historian enuen ezagutzen, eta kasualitatearen izenean, benetan gerta ditezken gauzak direlako, eta bertxotan ere gertatzen da, igual, entzun norbaiti bukaera bat, esan hori ez dakin dor kantatu zuen, ez dakin ominatu, klar, sehitz dira, ez da inzaila, sehitz horiek ordena horretan 18 gainera. Esatea, esatezu, horrekin rimatzeko, klaro, orduan, plagioaren kontua eta beti da komplikatua gainera. Uste dut oso lotuta dagoela ere sorkuntza individualizatzearekin eta sortzailearen figurak aldarrikatu behartzatearekin eta lehia hori sortzen da, ez hori nirea da, ideia hori jabetza intelektualaren logika horrekin ere ez. Orduan uste dut horren kontra interesanteak izan daitezkela ez, sorkuntza kolektiboen aldarriak eta lausotzen delako zer den kopiatzea, zerrez, zer den nirea, zer den zurea, eta hor proiektu interesgarri batzuk eta badaude literatura menepin. Gero sartuko gara kolektibotasunaren hortan, nola sortzen da testu bat? Iaz egin ari nira proa galdera. Egunaren arabera eta testua zertarako den horren arabera ere bai askotan ez, nik niretzako baldin bada edo poema bat egin nahi badut gordetzeko edo etorkizuneko ez dakitze proiektutarako edo baldin bada horrela idaztea hor askotan umore honez nagoenean eta gogoa daukadanean egiten duan zerbait da eta ideia hau polita zen apuntatuta daukadana hemen eta horri tiraka hor nahiko modu intuitiboan edo egiten dut orain ordea berrian egunero idazten dudanetik, bestelakoa da testuekin daukan harremana ez, daukat egunero derrigortasun bat, testu laburroa da, baina testu bat egunero idazteko, orduan hor badauzkat metodo batzuk edo argiagoak, badaukat gustatu zaizkidan esaldien edo ziten zerrenda bat, lotutaia gai posible batzuekin, eta orduan horiek josten ditut ideia askorik ez daukadanean. Bestela, gertatzen zaizkidan gauzak apur bat fikzionatzen ditut edo exageratzen ditut eta idazten ditut, eta orduan, sorkuntza prozesua bilatzen da beti eseri eta hastean, ez? Askotan niri hori gertatzen zait, horri alde erdi bat idazteko 3 horri alde idatzi, eta gero borratzen joatea izaten da askotan ere metodo oikoetako bat,
Bai, oso helburuaren arabera sortzen dut, baina beti da importantea esertzea eta egitea, ez? Baldin bada, bai, entregatu behar dut, baina pentsatzen ari naiz, ari naiz, kotxean zoa zela, ez zara ari idazten, ez? Pentsatzen duzu, baina gero paperera jeitsi behar da. Obsesio bihurtzeko arriskuarekin, ez? Etengabe hortan pentsatzen egotea, baina askotan esan da idazle baten beldur handiena dela orri zuria, eta esanen nuke beste beldur batzuk ere badaudela, eta pixkat orain hoietaz galdetu nahi dizuet, genialidadearen ideiarekin lodura pixkat ere badu, ez? Uste dugula batzutan, zuen mailan dauden bi artista, esanen dugun, ez diezuela aurregin behar ezakit sorkuntza prozesuan egon daitezken zenbait trabari, ez? Impostorearen sindromea, blokeoak, olako kontuak. Eta adibidez, Rafael Txirbesen egunerokoan badago pasarte bat asko gustatzen zaidana, kontatzen du eleberri baten zirriborroa Carmen Martin Gaiteri pasaziola, eta honek esan ziola oso ona zela. Ostras, ari zara idazten sekulako gauza, zeona, eta horrek batean, blokeo bat sortu ziola. Ez, alako beldur bat, igual, orain 40 urterekin idazle izan naiteke, igual txikitako ametxori bete dezaket, eta batean ona da, eta ezin dut beste zer idatzi. Ez, pixkat kontatzen du bere egunerokoan, eta bastante guai dago, esaten du, 80 horri alde 40 urtetan. Ez, Marcelito Txirbes txikiaren balentrea. Eta pixka galdetu nahi nizuen hori, zuek trabak topatzen dituzuen bidean. Egunero. Bai. Asko. Eta ni naiz oso lehenengo ideiaren zalea edo. Orduan askotan gitarra hartzen dudanean abesti bat egiteko eta letra ideia bat dudanean askotan azken emaitzan geratzen diren esaldi asko dira lehen da bizi idatzi ditudanak. Naiz bastante horretara eta pixkat gauzak azkar abandonatzearen aldekoa. Baina gero sorkuntza hori partekatzen duzunean, eta nire kasuan talde batekin konpartitu behar duzunean, orduan hasten dira blokeoak. Nik egingo banitu abestiak niretzat, publikatu behar ez banitu, edo publiko hori, jendeak entzungo ez balitu, igual egingo nuke beste modu batean. Eta askoz, azkarrago, lasaiago, eta bai, bada uste dute presio puntu bat ateratzearena, ez? Jendeak entzungo du hau. Eta nik egia da ez ditu dala, zugei bat duzu testuak zuretzat idazten dituzunean, humore honez egotea, eta nik ez ditut inoiz egin abestiak niretzat, edo oso gutxitan idatz ditut gauzak eta ez ditut atera, nolabait. Ordan bai, kostatzen zait bizkat, bai, ez dut izan ere uste dut impostorearen sindrome hori ere, oso gazte hasi nintzen ez eszenatoki gainean eta ezakit, berez bastante lotxatia naiz, baina, galdu nuen lotxa hori bastante azkar, orduan, Bai. Nik uste dut sortzaileok edo denok, baina beti bizi garela esan nahi genuenaren eta esan dugunaren arteko muga horretan, ez? Askotan horretan oinarritzen da behintzat nik izaten dudan bloke horik handiena, ez? Oso argi daukat zer esan nahi dudan, eta gero ez izatea kapaz hori idazteko edo esateko, baina baneki, edo bertxotan ere askotan da, ez? Azten zaizu bukara, zaten zu, baneukan badago ez da. Ez esan nahi duzunaren eta esaten duzunaren arteko distantzia hori murriztea alik eta gehien izango litzateke, ez? Denon helburua edo denon ametsa esan dezagun. Eta ni askotan blokeatzen naiz, eta impostoraren sindromea ez dakit den edo ez den, baina dena haizea hartzera bidaltzeko gogo askotan izaten dut, eta bai, askotan daukazun egunaren arabera, edo uste dut sortzen dugunean askotan geure bizitza
arruntetik oso gertu dauden gauzekin jokatzen dugula, ez? Eta hainbat gauza gerta daitezke, zu ondo ez egotea eragin dezaketenak, edo ez dakit igual euria dago hotza daukazu, ez daukazu berogailua jartzeko gogorik eta dirurik, eta orduan hotza dago etxean, eta ezin duzu sortu, eta gauza horiek ere oso, aurrekoan esaten nuen berriako testu batean, ez? Arteak implikazio realak dituela jendearen bizitzetan, baina, klaro, eguneroko bizitzak ere implikazio realak ditu jendearen sorkuntzan, ez da? Orduan, bai, denetariko eraginek gurutzatzen dute gure sorkuntza, eta ni askotan asertzen naiz munduarekin, neure buruarekin, eta askotan eta ezkidata ateratzen gauzak, noski. Ja, horregi lotu, ez dakit pasatzen zaizun zuri, edo, bueno, ez dakit ateratzen alden ideia bezala hau, baina claro, sortzailea ere lotzen dugu pertsona batekin, eta gurean guztiok badakigu norden ikusi gu sortzaile hori, eta badakigu norden. Eta horrek ere zuk sortzea hasteko zuretzat egiten duzu, baina publiko egiten duzunean defendatu behar duzu, hori, zure gorputzarekin eta zure irudiarekin. Eta askotan ni pentsatzen dut, esan nahi nituzken gauza asko, ez ditut esango, edo saiatuko naiz beste modu batean esaten, baina nahi nituzke esan, eta nahi nituzke igual norbaitek esatea, nik pentsatutako batzuk, ez? Eta, orain ez dago, eta ez da asko egiten, baina musikan egin izan dira, eta segitzen dute egiten kantuak beste batzuentzat, ez? Eta nik sortzen dizut kantu bat, eta zuk kantatu, eta nire lana hori da, atzean egotea, eta beste batzuentzat sortzea. Edo literaturan igual gaur egun igual jaz da inbeste egiten, baina izen aldatzearena, ez? Bai, bueno, horrenik ere badaude. Sinatzea eta... Eta ez da, inezaguna, baina besteentzako idazten dutenak ere badaude, Vale. Eta gero sinadura aldaketak eta konturek ere ez Vale. dira aurreko mendeetakoak. Gustatuko litzaizuke zuri alako izatea? Besteentzako sortzea? Nahiko nuke noizbait egin zerbait beste batentzat. Bai. Niri zure lana defendatzearena iruditzen zait, niz naiz, idazleaz naiz musikaria, bertxotan ibiltzen naiz, eta bertxotan ez dugu defendatzen, edo ez dugu behar hori izaten, ez? Momentuan egiten da, eta hau da sortu dena, eta ez etorri niri azalpen eske, gero zeba errametu duzun hau edo bestea. Baina iruditzen zait, igual pausuriko gorrena, justo bertxolaritzatik beste disiplinetara, eta ezagen digai izanen nintzen, gero joateko, eta oso, bai, iruditzen zait, ostras. Bai, batez ere hor, igual bertxotan aitzakia duzulako, ez? Momentuan. Bai, eta gaia. Kantu bat egiteko edo testu bat idazteko egon zara denbora bat hori... Bai, eta badaukazu erantzukizun hori ere bai, osea, ez dakitzen baldan egin eta gero, zerbait esan baldin baduzu, ez dena onargarria, demagun, zure kulpa da, osea, esan nahi dut, eta, bueno, kulparen ideiareken du behar dugu, eta zer, baina benetan daukazu egiten duzunaren gaineko ardura erreal bat, eta zuk erabaki duzu publikatzea ere. Bertxotan batzutan zuk esan duzuna ez, ez dakize gai, ez dakize renekien zer esan dut ez dakize, barkatu. Baina nik adibidez Lasunak askazaretan erritaratu nuenean, edizio prozesuaren parterik garrantzitsuena izan zen, nik jakitea poema bakoitza zergatik idatzen nuen, eta baten batek zerbait esaten bazidan, izatea zerbait esateko nik nire poemaren alde. Eta hori izan nuen arte, ez nuen erreteratu liburua. Zekarga, ere? Bai, nik oso gaztean nintzen ere, ezagitzen zenbat urte nintuen 19 edo, eta beldurra hondian neukan. Zentzu horretan, gero, realki inork ez, oso ezoikoa da, gertatzen da, baina inork zaizu etortzen kontu eske horrela oso publikoki, badaude kasuak eta euskal literaturan ere gertatzen ari dira horrelakoak, baina, a priori niri behintzateta gertatu bain beste norbait etortzea esplikazio eske zuzenean, ez? Baina bai nik oso kontzientzia handia izan nuen horrena, arrisku posible horrena liburu argitaratu baino lehen. Bale, eta bloke hontako azken galdera, egin nahi dizuede dana da, prozesu hortan zaudetenean, kantu bat, testu bat sortzeko prozesuan, badakit ez doa zela bat bestearen kontra, baina batzutan ala planteatzen dugu eta ala planteatuko dizuet. Mezua eta estetika.
zeri ematen diozu pixu handiagoa, zer kezkatzen zaituzte gehiago, eta ekarri dut Ani Ernoren testutxo bat, idazketa labana bat liburutik aterata, eta esaten du idazteari buruzari da, eta esaten du, idaztea nire ustez ekintza politikoa da. Hau da, mundua salatzeko eta eraldatzeko balia daiteke, edo kontrara, ordena soziala eta morala indartzeko. Horregatik, beti harritu izan naiz ikustean nola tematu diren idazleak, kritikariak eta irakurleak honekin. Literaturak ez duela deus ikustekorik politikarekin. Jarduera estetikoa baino ez dela. Jokoan jartzen duena idazlearen imaginarioa. Eta ies eginen liokeela determinazio sozial orori eta aldi berean haren pareko bizilaguna erdiko edo goi klasikotzat hartu. Eta gustatzen zait ere bai liburu honetan Ani Ernok defendatzen duela nola esperientzia pertsonalak balio kolektiboa izan dezaken, ez? Batzutan ere, mezua versus bestetika eta mezua politikoa bada, da super soziala, super tal, eta ez du zertan, osea, gauza a priori intimo bat eman dezakena, izan dezake hor balio kolektibo hori, ez? Baina bueno, guzti hau esan da, eta mezua eta estetikaren horretara bueltatuta, zein da zuruen obsesio handiagoa? Mezua edo forma? Bueno, hemen sartzen gara, ez? Forma eta edukiaren arteko betiko debate klasikoan, eta bueno, niri apur bat arriskutsua iruditzen zait gauza hauek hain modu dualean ulertzea. Gomendatzen dizuet Daniel Sarriugartek eta Ibai Atutxak egiten duten Forma edukia izeneko podcast bat, pixka bat honetan oinarritzen dena, eta uste dut Daniel Sarriugarteren azken eleberrian, beste zerbait izenekoan ere oso argi agertzen dela forma eta edukia, ez direla, horregatik deitzen da forma edukia, ez? Osea, eta hori kenduta, eta uste dut Daniel Sarriugartek bere azken eleberri mutante honetan asko oso mai gainean jarri duela formaren eta edukiaren artean ez dagoela bereizketarik eta formari gabe ez legokela edukirik eta edukirik gabe ez dagoela legokela formarik, eta iruditzen zait oso interesgarria dela bi gauzak elkarrekin ulertzea, ez? Iruditzen zait dela jakasi autorea eta obra ez bereiztea bezain garrantzitsua, ez? Uste dut alere gero bakoitzak baditugula bere gauza frikiak, eta nik adibidez igual gehiago bertxotan, ez? Baina bertxotan gustatzen zait asko errima alik eta gehien estutzea, eta bertsolari batzuk badaude, ez? Errima asko errimatzea jartzen dutena, benetan esan nahi zuten hori esatea baino garrantzitsua gotzat bezala hartzen dutena, ez? Orduan niri bertxotan hori gehiago gertatzen zait. Baina gero askotan esan nahi dudan, idaztera noanean behintzat, esan nahi dudan horrek ematen dio forma testuari, edo sekula ez dute pentsatzen. Egingo dut poema bat 8 lerrokoa eta 3 paragrafoko ditu, eta gero hasten naiz idazten, ez normalki esan nahi dudan horrek ematen dio gero forma. Bai, nire kasuan, beti hasiera batean beti dago mezua, ez? Edo hortik hasten da, edo bintzat ni hortik hasten naiz kantuak egiten, esan nahi dudan zerbait dut, eta hortik hasten naiz, baina gero ia da ematen dio dela garrantzia, ezagit estetikari, baina ezagit kriptiko izateari ere bai batzutan. Ze esaten alditut gauzak modu askotan, eta depende nola esaten dizudan, oso argi izango duzu zer den, baina beste modu batez esana, igual zuk egin behar duzu lan hori, ez? Eta interpretatu, eta horregatik ez zait gustatzen galdetzen diatenean zeri buruzkoa diren kantuak, eta kantu hau zergatik, nahiago dut ez esan. Eta askotan igual sortzen da toki oso txiki batetik, eta gero ez naiz oroitzen, eta kantuak ditut ez dudana oso argi zergatik egin dituen, nolabait. Hartzen dute beste bide bat. Baina, bai, ados nagorrekin. Forma eta edukia forbereiztea komplikatua kasu askotan. Eskutik doa askotan, egia da. Bale, Tuli, jarriko dugu bideo bat, eta segiko dugu rengo blokearekin. Dakizuenez, idazle izatearekin ia bat datorren kontua da alkoholarena, ez?
Hemingwaylen aipatu dugu, Steinbeck, Bukowski, Poe, Raymond Chandler, Capote, Fitzgerald, idazle handi askorentzat trago on bat izan duten eskontiderik maitatuena. Haien isla bestain beste maite izan duten gauza bakarra. Euskaldunen artean ere pentsatu dut, baina ez dut uste horren beste idazle alkoholzale amorraturik egon denik, ez? Azken batean idazleen herriak edo abadeak izan dira, edo abadekiak, egia da abadeak ardorakin lotuta dagoela, baina beti maila kristau batean, ez da? Gero idazle asko ere Gipuzkoarrak izan dira, orain Iruñean bizi naiz. Hau besterik gabe zen, Irati Jimenez eta Petxiren artean sortutako nigan ispilu baten aurrean bezala obraren zatitxo bat, ironiaz kargatutako ikuskizun bat zen, eta, gustatu zitzaidan, eta zatitxo hau ekarri nahi nuen, nola esan dudan asko romantizatzen dugula sortzailearen figura, pixkat hortik jotzen duelako, eta ez alkoholismo aipatzen du, ez, musikari eta idazleak ez zute diren, Euskal Herrian ezin direla izan, gehienak abadeak izan direlako, hola. Entzun nahi duenak interneten dauka. Sartuko gara pixka bat itzen nahi nuen emozio ez. Okitu dugu pasagara gainetik pixka bat aurreko galderetan ere bai, baina eta zuk aipatu duzu askotan kaleratzeko idein duzula gauzak, orduan neurri batean hartzailea beti buruan edukitzen dugu, nik uste dut ia beti sortzen ari garenean, eta galdetu nahi nizuenean noizbait sortu duzuen hartzailearengan emozio jakin bat eragiteko asmoarekin. Edo helburu hori izan duzuen sekula. Hala, pixkat emozioen gaian sartzeko, labur erantzuteko. Nik sortze prozesuan berdan ez, esanen nuke ez, baina besti bat egiten denetik hasierako ideiatik grabatzen duzun arte, pasatzen dira gauza asko tartean, eta askotan igual soinuarekin bai saiatu izan garela hori lortzen. Hain nintzen pentsatzen letretan, baina bai musikan bai. Vale. Bai. Ezagit, zerbait oso errepikakorra egin eta zerbait oso zorrotza bezala pixkat agobiantea izateko, holakoak egin izan ditugu letrari lotuta beti, edo alderantziz, justo kontrara pixkat beste sensazio berezi bat sortzeko. Eta, de hecho, gustatzen zait diskoak entzuten dituanean ez ulertzea gauza batzuk. Eta ez ulertze hori gustatzen zait ere pixkat sortzean lortzea. Bai. Uste dut, artea beti dagoela emozioekin lotuta ez, eta horren adibide da askotan ez dakigula zergatik gustatzen edo ez zaizkigun gustatzen gauzak, ez da, igual lagunen batek bidaltzen dit poema bat, eta poema hau gustatzen ze, baina erdiko parte ez dakit zergatik, baina ez zait sartzen, hitz egiten dugu beti horrelako misterio aura baten egongo bagina bezala, eta uste dut askotan emozioekin lotuta dagoela kontu hori. Nik uste dut emozio konkretuak bilatu izan ditudanean eta dela gehiago enkargatu didatenean ez dakitzen jendearen aurrean irakurtzeko testu bat, eta nahi dudanean ez dakit zer konkretua esan, edo neot aspertutu daila jendea gehiago paragrafo honetan urrengoan baino, nahi eta horrelako gauzak egin izan ditut. Baina bai gehiago altuan irakurtzeko direnean eta gauzak ez, adibidez nahi baldin baduzu bigarren paragrafoan jendea oso adi egotea, igual lehengo paragrafoan esaldi oso luzeak eta oso aspilatuak esaten dituzu, eta orduan bigarrenean jendeak esaten du, bale, orain ulertu dut zerrari den esaten, horrelako gauzak bai, baina ez gehiagi ere. Iruditzen zait oso gaia, hori buruan eduki izana bera. Eta beste norantzkoan ez, baina beste muturrean agian, askotan esaten da sortzaileak gauzak egiten dituela barrutik atera behar dituelako, ez, emozioa batera behar nuen, kaleratu behar nuen, eta egia da justo bien obretan, edo bien baizure obran, badagoela doluari eskenitako zatitxo bat behintzat, ez, partzelatxo bat. Eta galdetu nahi nizuen, ea zuentzat dolua eta sormena nola ezkondu diren, lagundu dizuen, ez zer eman dion batak besteari, eta bizkan nolako izan den harreman hori. Zait, nik esanen nuke, uste dut dela mendebaldeko gauza bat musikan,
baina ez da gertatzen musika beltzean. Musika beltzean askotan alaitasunetik egiten da, eta emozio positiboetatik esango dugu, ez? Eta festa, eta ezagit. Eta hemen, iruditzen zait, entzuten dugun musika asko datorrela tristuratik, ez? Eta hola gauza oso sakonetatik, eta bizkate hori, ideia hori, ez? Laguntzen dit sortzeak hobe egoten, eta niri egia da lagundu izan zidala mailtzenean horri buruz idazteak. Baina nahi nuke ere kontrara egin. Eta niri asko kostatu zait, eta orain ari naiz pizkat hori ikasten ere, baina sortzea ongi nagoenean edo pozik nagoenean. Pozasunetik. Igual sentitzen nuen, bueno, pues ez dute zer kontatu nahi, ongi nago eta jazta. Ja. Osea, ez dit laguntzen ezertan, orduan, bueno, jazta. Baina ari naiz pizkate kontrako hori egiten. Baina bai, zaila da, Interesgarri. Ohituta bazaude igual beti toki batetik egiten, edo beti momentu konkretu batzuetan, ez? Zaila da horri buelta batea, eta ez da irakasten, orduan. Bai, eta gero hor sartzen da ere, ze emozio diren importanteak moduen, ez? Osea, alaitasuna ez dugu hartzen emozio importantetzat naiz, eta izan beharko litzateken berez, ondo egotera garamatzalako, eta barez, eta tristurak hartzen du horrelako pixu bat, eta badauka, ez? Fisikoa den zerbait ere askatu behar bat sortzen dizuna, ze hain zaude sartuta zure zeran, gure aita hiltzenean ere niri asko lagundu zidan horri buruz idazteak, poema pila bat ditute kontrara, baina oso momentu horretak nidatzetakoak, baina oso alaiak direnak. Eta uste dut, zentzu horretan asko lagundu zidala poesia idazteak, emozio horretako argia topatzeko, edo gero nik justo aita hiltzenetik, hori, orain lantzen ari naizen liburua osatuta dago dolu prozesu horrekin, eta nire karrera akademikoan esango dugu ere, masterra maierako lan bat egiten ari naiz doluaren eta artearen inguruko esperientziak biltzen dituena ere, eta orduan, bada uste dut gai bat oso lotua egon dena beti arte sorkuntzarekin, eta naiz eta arriskutxo iruditzen zaidan, eta asko zobea litzateken zuk esan duzun bezala, ez? Bestelako emozio, bestelako eguneroko batzuei ere leku hori ematea, uste dut, ematen digula tresna bat, bestela esango ez dituzken gauzak esateko, edo tristurak askotan eramaten gaituela bakardadera eta iluntasunera, eta bintzat, hori askatzeko baliabide bezala funtzionatzen badu, bintzat, on egiten dugu zentzu horretan. Oso adi egonen gara, liburu hori noiz ateratzen den, azken hori, gogotxo. Enteratuko zarete. Bai. Eta entzunen dugu zuen ibilbegi taldearen ama kantua, momentu batez. Aldu zaigu bizkor, egia esango izago, abenduak 19 ditu, gaur ez zaitut deitu, txiste bat musu bi pantailan, komete la vidaren bat, disfruta de la vida, chaval, zure abukatura, Bob Dylan ikusi genuen, oroitzen zara zeinen txarra, Bruce Springsteen nirekin ikusi, nahi zenuela badaki, el canto del lokoren bat, Iruñeko zezen plazan, Patti Smith Donostian eta... Aitortuko dut, nire oso bertuko pertsona batek esan zidala abesti hau izan dela kasi bera emozionatzea lortuen bakarra. Wow. Bai. Sí, gertatzen da, askotan, nik egin nuenean, de hecho ez nuen, sin más, ez nuen pentsatu ere aterako nuela kantu hori, eta sin más, idatzi nuen, eta jazta, ez nien buelta askorik eman. Baina egia da, lehen aipatu zuan Iernok bizkat horretaz ere hitzen den zuela, nola
oso pertsonala dena eta oso txikia dena izan dezaken kolektiboan indarrola handiago bat, ez? Eta askotan oso gauza txikiak eta pertsonalak eta kontatzen dituzunean beldur hori duzu, baina, bueno, iristen da, ez? Eta ezagit, jendeak ulertzen du, ongi, eta askotan igual pentsatzen dugu kontrara, ez? Pues igual hitz egin behar dela pixkat orokorragoan eta munduko gauzez, eta, bueno, pues igual alderantziz eragin handiagoa duzu. Eta egitan ez dagoela deus unibertsala dena, ez bada hortik abiatutako zerbait. Bukatzeko, eskatuko dizuet, gomiatu guztiei bezalaxe, kultur gomendio bana. Entzuten ari gaituen horrek, apuntatu dezan papertxo batean eta gorde dezan. Nahi duzuena izan daiteke, nahi duzuen estilokoa, nahi duzuen forma, eta nahi bezala azalduta, baita ere. Ni oso tranpatian naiz horrelako gauzetan, eta normalean bat eskatzen badiate, ez dakit orduan normalean bat baino gehiago egiten ditut, eta gaur saiatu naiz bi bakarrik ekartzen. Alde batetik, nola lehen aipatu dutez, sorkuntza kolektiboaren kontua ez gero ez dugu sakondu, baina horrekin uste dut oso adibide indartsua daukagula Euskal Herria momentu honetan, eta dira B bandakoak. Argian ez dakit astero edo bi astetik behin edo idazten dute barra guarroak izeneko atal baten horrelako testu bat, eta beti niri beti mugitzen didate zerbait, eta hori kolektiboan sinatzen dute, eta istuet, bueno, proiektu interesgarriak dituztela esku artean, eta gero uste dut oso bizi garela nobedaden garaian, ez? Bai musikan, bai literaturan ematen du, azken urtean argitaratu bada irakurre edo entzun dezakezula, baina horrekoa bada, bueno, ja zarkitua bezala dagoen zerbait dela, eta gomendatu nahi dut 2005ko liburu bat, nik orain dela bizpairu urte irakurri nuenean iruditu zitzaidana, harrigarriki ona eta nuen ulertzen zergatik ez duen mundu guztiak hitz egiten liburu honen inguruan, eta da Uxue Paolazaren umeek gezurra esaten dutenetik izeneko ipuin liburu bat, nire ustez gaur egun argitaratuko balitz ere sinistuko genukena, naiz orain dela 20 urtekoa izan, gaurkotasun handiko liburu bat da, eta, bueno, Uxuek gero beste liburu asko idatzi ditu, baina, bueno, nire bere liburu gustukoena behintzat hori da, eta uste dut, bueno, markatu zuela bere momentuan zerbait, eta euskal literaturak gero bide bat egin badu liburu horri genealogian dagoelako ere izan dela, orduan umek gezurra esaten dutenetik Uxue Paolazarena. Zoragarri. Nik bai dut ere bi, baina bat oso azkarra. Rupert Dorikaren bakarka biko kantu bat, artista baten historia. Bertsio bat da Daniel Johnstonen bertsio bat, baina bueno, hola modu ironikoan ere artista baten historia kontatzen duena. Eta gerola prozesu kreatibo bezala edo hola zerbait berezia dena eta gainera segida izanen duena eta igual segimendu hori egiten duguna edo da Estatu Batuetako Pedro de Leon abeslaria bueno, okurritu zitzaion egin nahi zituela 5 disko bere bizitza kontatuz. Vale. Edo ordan azkenekoa izango zen bera momentu honetan bere bizitza kontatuz eta bere movida kontatuz. Baina ja da 3 egin ditu bere jaio zenetik orain arte eta diskoetan kontatzen ditu hori gauza oso mundanoak eta oso bere eguneroko gauzak. Baina badu idazteko modu oso berezi bat, eta gauzak kontatzeko gauza hola modu oso berezi bat. Beraz, Pedro de Leonen azken 3 diskoak eta etorriko diren 2ak. Ze polita hori, ze guaia. Ea rapatzea hor kasi erdian. Apuntatuta, berriz ere eskerrik asko etortzeagatik da gozada bat zuek entzutea, zuek irakurtzea, zuek dena, ze interesantea eta ze guaia. Eta kolektiboarena ez dugukitu beste baterako agian, eta mila esker. Zuri xara. À ceux qui n'en ont pas, à ceux qui n'en ont pas, Rosa, Rosa, quand on fout le bordel tu nettoies. Et toi, Albert, quand on trinque tu ramasses les verres. Céline, Bataire, toi tu te prends des vestes au vestiaire. Arlette, arrête,
Toi la fête tu la passes aux toilettes. Et si on célébrait ceux qui ne célèbrent pas? Pour une fois j'aimerais lever mon verre à ceux qui n'en ont pas, à ceux qui n'en ont pas. Quoi les bonnes manières? Pourquoi je ferais semblant? De toute façon elle est payée pour le faire. Tu te prends pour ma mère? Dans 1 heure je reviens, que ce soit propre, qu'on puisse y manger par terre. 3 heures que j'attends. Franchement, il est fabrique ou quoi? Heureusement que c'est que de verre. Appelle-moi ton responsable et fais vite, elle pourrait se finir comme ça, ta carrière. Oui, célébrons ceux qui ne célèbrent pas. Encore une fois, j'aimerais lever mon verre à ceux qui n'en ont pas, à ceux qui n'en ont pas.